gaurkoan ba, gaurko prentzarekoa bidez eh, nahi dugu adierazi ba, Euskal Herria Bilduk presoen eh, aferarekin ba, hartzen dituen eh, konpromisoak eta konpromiso hoien inguruan ba, bueno, irakurke, gure irakurketa egin nahi dugu. Aurreko urtarrilaren eh, amabian ba, Euskal presoen eskubiden alde inoiz egin den manifestaziorik jendetzuena burutu zen Bilbon. Bilboko kaletan, zalantzarik gabe Euskal Herrian burutu diren manifestaziorik jendetzuenetakoa izan zen ba, egun horretakoa, ustarriaren amabikoa. Euskal Herria bilduren iritziz, manifestazioaren eloak, ba, primeran, labur biltzen du Euskal gehiengo politiko eta sozialaren aldarria eta exigentzia. Giza eskubideak, konponbidea, bakea Euskal presoak, Euskal Herrira herri interpelazio erraldoia suposatu zuen Bilboko mobilizazioak. Lehenik eta behin, Espainia eta Frantziako gobernuak izan ziren interpelatuak kataskaren konpobiderako aukeran baduten jarrera inmobilistaren eta blokeo jarreraren inguruan interpelatuak izan ziren eta hein handi batean ba euskal presoen eskubiden urraketen oinarritzagatik. Orduan, gure iritziz, ba, lehen interpelazioa beraiei egin zitzaien. Baina garbi daukagu ere, aldi berean, eragile politiko, sindikal eta sozial guztiak izan ginela interpelatuak. Garela interpelatuak Euskal Herritaren gatik. Euskal Jendarteak kompromisoak eskatzen dizkigu guztioi. Dispersioarekin amaitzeko, giza eskubide guztien aitortza eta respeturako, gatazkaren konpomiderako eta bakiaren eraikuntzarako. Aldarrikapen horiek lehentasunezkoak ditu Euskal Herria Bilduk. Bidezkoak izateaz gain, gizartearen ere garrantzitsuak direla, argi geratu delako. Presoen eskubideen inguruko adostasuna dago Euskal gizartean. Euskaldunek, Euskaldunok jakin baidakigu presoen eskubideak betetzen ez diren bitartean, prozesuak aurrera egiteko sama jasanezina izango duela. Gataska politikoaren ondorioei aurre egiteko garaia heldu da. Aspalditxo iritsi zan, egia esan da, eta aitortu beharra dago, ba, zenbait arlotan aurrera pasoak eman, baldi, eman baldin badira ere, ba, orain ere asko dagoela egiteko ba, normalizazio, normalizazio arloan, elkar bizitzan, biktima guztien aitorpenean, eta abar. Ekimenak urratzak eman dira, baina oraindik ere garbi daukagu urratz asko ditugula emateko. Baina, arlo bakarra dago inolako aurrera pausorik emanez dena, eta hori presoen eskubideena da. Non jarrerarik imobilistenak ikusten ari garen. Guzti hori dela eta, bagorko agerraldi honetan, Euskal Herria Bildu koalizioa, Euskal presoen eskubideen alde hartzera doen, hartzera doan, kompromisoen berri ematera gatozkizuea. Ezinbestekoa da, lehen dispertzioa eta suposatzen duen eskubide urraketekin amaitzea. Eta, ba, konponbide prozesuari Madriletik eta Madridek eta Parisek esartzen dio, dioten blokeoa gainditzea. Horregaitik, ba, arestian esan bezala, Euskal Herria Bilduk eta koalizioaren autetziek helburu hauekin bat egiten duten enean, bat egiten dugun enean, aldarrik hauek instituzio guztietara eramango ditugu. Horrela bada, ba honako konpromisoak jakinarazi nahi ditugu gaurkoan. Biartik aurrera, giza eskubideak, konponbidea bakea euskal presoak euskal herrira, aldarrikapena bilduko duen kredentziala eramango dute euskal herria bilduko bautetzi guztiek. Era berean, aldarrikapen berbera, udaletxe ezberdinetara, ba, eraman azmodugu, ba, leku ikusgarrietan eskegiaz.